Boca Juniors taldea Europatik ibilaldi bat, partidu batzuk jokatuz, ibilaldi bat egiten ari da. Oraindik oraintzu Juan Gamper txapelketan parte hartu du, Katalunian, Barcelona nahi zuzen, eta bi partiduetatik bat irabazi eta bestea galdu. Lehenengo gainera 9-1 Barcelonaren aurka. Emaitza hori inortxok ere ez zuen espero, baina azkenean uste gabekoan emaitza oso gogorra eta latza izan zen Argentinarren aurka, 9-1. Dirudienez, bidaia oso luzea egin zuten eta nekaturik zeuden jokalari hauek eta horregaitik erresultatu hori. Gero, txapelketa horren barruan, 2-0 irabazi zion bigarren partiduan Boca Juniorsek Aston Villa taldeari. Esan ezagun, partidu honen ostean, Sevilla aldean jokatuko duela Boca Juniorsek. Hain zuzen, Ciudad de Sevilla izeneko torneoa. Peñarol, Sevilla bera eta Universidad Católica de Chile taldeekin batera. Ondoren Grezia aldera abiatuko dira, Panathinaikos taldearen kontra jokatzeko. Gero Frantziako Nice taldea ere izango dute kontrario moduan, Italiako Torino eta baliteke Napoles taldearen kontra ere jokatzen. Gero Europa aldeko gira hori amaitu eta Estatu Batuetan eta Mexikon ibiliko dira talde honetako jokalaria. Dakizuenez, urtebetean talde honetan Boca Juniorsen Maradona, gure artean oso ezaguna den jokalaria, egon zen eta horregaitik orain jokalari hori Napoles taldean dagoen eskero, baliteke Napolesen aurka ere partidua jokatzen. Partidua berehala hasiko da. Atzerakuntza izango du, 10 minututako atzerakuntza, sortetari da hasi beharrekoa 9:20 hasiko da, gutxi gora bera. Guk ere erlojua utzean jarriko dugu, eta horrentxe bertan eman zaio hasia. Lehen erasoa Argentinarrena, baina Gajatek ondo moztu du, eta zelaietari ematen dio baloi. Larrañaga. Orbegozo. Zelaieta eta Gorriz. Zagazazu galdu egin du hasiera, baina gero Gorriz eman dio. Hone zelaietari hasierako minutuetako jokoa. Orbegozo hegaletik. Eta Urio Velázquez arbitroa jokoa moztu egin du. Orbegozok baloia eskuaz eraman duela adieraziz. Vázquez. Orbegozo. Larrañaga. Bikain harrapatu du baloia Larrañagak. López Uparte. Begiristain, Sagarzazu eta Larrañaga. Zelaietarentzat. López Uparte. Uralde ez da heldu. Orain bai, aukera oso ona Uralderentzat eta Gatti atezainak gelditu. Jokaldi polita, aukera ona Realarentzat. Eta azkenean Gatti atezainak oso ondo gelditu. Korner hori. Reala jaurtitzen du. Eta errematatu duena Gorriz izan. Atotxea futbol zelaitik kanpora joan da baloi hori. Beraz, beste bat atera beharko dute. Gorrizen errematea oso goitu. Zelaitik kanpora joan da. Eta baloi berri bat emango diote Gatti atezaina. Gatti atezaina internazionala izandakoa dugu. Eta gaur egun 40 urte ditu. Orain egun batzuk bete zituen 40 urte hain zuzena. Córdoba.
aurrera jarraitzen du Kordobak. Porte. Eta falta gogor samarra egin du oraingoan Bakerok. Eta lehengo baloia berriz jokoan jartzen dute. Mendoza baloi horrekin, baina Begiriztainek moztu du. Begiriztainen zata baloi hori Hegaletik erasoan, berak jarraitzen du oraindik ere, baina azkenean galdu egin. Sagarzazuk moztu, baina Argentinarentzat baloia. Gorrizek gehiegi jaso du hanka. Argentinako jokalariaren aurpegiraino ia, eta Urio Velázquezek falta adierazi. Orbegozo ondo mozten du baloia, eta Gajatek urrundu. Uralde galdu egiten du, eta Gatti atezaina areaz kanpo ateratzen. Oraindik joko oso gutxi ikusi dugu. Realaren jokaldi bat, besterik ez. Baina bintzat jokaldia arriskutua eta nahiko polita izan. Hor daude Sagarzazu eta Porte burrukan, azkenean Azkoitiarrak irabazi du burruko horretan. Gorriz, Larrañaga. Oso ondo, baina luzeegi Orbegozorentzat, eta Kordobak ateratzen. Albertorentzat. Eta Alberto bere atezaina. Lehen zatiko 5. minutuan aurkitzen gara, utz markagailu. Falta orain Sagarzazu egin du. Alberto erasoan, aukera ona izan daiteke Porterentzat, baina jokoz kanpo zegoen Urio Velázquez arbitroak adierazi duenez. Jokoz kanpo zegoen Porte aurrelaria. López Ugarte. Zelaietak ez dio ondo jaurti López Ugarteri baloi hori. Argentinarentzat erasoa egiteko aukera. Vázquez, Mendoza, jaurtiketa eta kanpa. Indar gutxiz eta desbideratu. Behar bada gehitxo jarraitu behar zuen, jaurtiketa egin beharrean, baina azkarregi ibili da kasu honetan Mendoza, eta ikusi duzunez baloia kanpora joan da desbideratu. Arkonadak oso luze ateratzen du, Uraldek buruz ikutu, eta urrundu duena Mouso izan da. Sagarzazu bentaja guztia darama baloi hori harrapatzeko, eta horixe egin. Baloia harrapatu eta Arkonadarien. Berriz ere Uralderentzat baloia. Orbegozo hegaletik sartzeko aukera izan dezake, erdirantz doa hala ere. Larrañaga ahatzeratuz. Gorriz, Zelaieta. Jokaldi arriskutsua izan daiteke, eta hor Gorrizek falta egin du. Gorrizek Porteri egin dion falta egin zuzen, eta badirudi Argentinarrak min hartu duen.
aurkitu da Boca Juniors taldeko aurrelaria. Eta Realaren eraso, López Ufarte. Begiriztainentzat baloia eta korner. Eskerraldetik etorri daitezke gaurkoan arriskuak, Begiriztain eta López Ufarte ondo konpontzen badira behintzat. Biak ere aurrerantz joateko trebetasunik nahiko dute. Hor dituzu biak. Alboko sake atera duena Begiriztain eta hor López Ufarte. Eta Mousok moztu du. Oso ondo moztu ere. Alboko sakea. Larrañaga. Zelaieta. Larrañagarentzat berriz. Zelaieta. Atzeratuz. Gajate. Txiki Begiriztain. Zelaieta. Eta Argentinarrek moztu du. Orain Txiki Begiriztainek ikutu du eta alboko sake. Kordoba kapitainak ateratzen. Gure ustez falta egonda jokaldi horretan, baina Urio Velázquez arbitro gain-gainean zegoen eta ez du esertxo ere adiaz. Larrañaga heldu da azkenean baloi horretara. López Ufarterentzat, bikain eraman du López Ufartek baloia. Berriz ere bai, eta Gati atezainak ditu. Txalo ugari López Ufartek egindako jokaldi horri eskainitakoak, benetan merezi izan du. Tamalgarria izan da azkenean inork ezin errematatu izatea. Orain artean behintzat Reala erasotzen ari da, baina oso zaila egiten zaio area ingurura hurbiltzea. Gaizki atera du Kordobak alboko sake hori eta Realarentzat txanda beraz. Gajate. Larrañaga. Orbegozo area barruan eta Gatik ondo gelditu Orbegozoren jaurtik. Ez da oso indartsua izan, gain-gainean zuen atzelaria eta horregaitik ez du Azpeitiarrak berak nahi bezala jaurti. Mouso, area inguruan, eta alboko sakea Realaren. Bakero. Larrañaga. Begiriztain. Bakero gutzi eta korner. Oso ondo utzi du Bakerok baloi hori pasatzen. Atzean Uralde zegoela ikusirik, baina azken momentuan atzelari batek ikutu du eta kornerera joan. López Ufarte eta Begiriztain, hor duzu Irundarra, eta azkenean Argentinarrek harrapatu dute baloia, baina Gajaterentzat. Zelaieta. Zelaieta hasieran galdu egin du baloia, arriskutsua izan zitekeen, baina gero bere utza konpondu du nolabait esateko. Begiriztain ez da heltzen. Sagartzazu eta Begiriztainen arteko jokaldi hori azkenean alboko sakean amaitu da. Alboko sake berri bat, Argentinarren alde oraingoa. Lehen zatiko 12. minutuan gaude eta Usna markagailua. Aukera gutxi izan dira, benetan arriskutsuak. Bat edo bi bakarrik aipatzeko modukoak eta denak Realaren alde orain arte. Orbegozorentzat pase
bikaina, baina argentinarrek moztu dute. Vázquez, Berta, Mendoza, Morena, Espainian jokatutako futbolaria, eta gol egile ona, lehen mailan 600 goletik gora lortu ditu Uruguaiko jokalari honek, Morenak, jokatzen dabilen hainbat urtetan. Orbegozo, López Ugarte, Larrañaga, Zelaieta eta Sagartzazu toki saldaturik ikusten ditugu. Behin eskubialdean jartzen da bata, behin eskerraldean. Zaretan aldatzen dira, oraintxe bertan esate baterako Zelaieta eskubialdera pasatzen da eta Sagartzazu eskerraldera. Berez, normalean tokatzen zaien tokira. Eta alboko sake hori Realarentzat izango da. Bakero jartzen du baloia jokoan, Orbegozorentzat, Zelaieta, Larrañaga, Begiristain, baloia atzeratuz, oso zaila egiten zaie Realekoi Zelaiarditi pasatzea. Kajate, Larrañaga, Begiristain, López Ugarte, Begiristain, López Ugarte berriz, Larrañagaren jaurtiketa, eta kanpora, korner izango. Horrela da. Korner izan da, azken momentuan Boca Juniors taldeko atzelari batek ikutu duelako, eta López Ugartek aterako du korner hori. Errematatzeko, Uralde, Gorriz, eta Bakero area barru. Gorriz ez da heldu, eta Gati atezain ere ez. Eskerrak atzerago inorrez dena egon, bestela aukera oso ona izango zen gola lortzen. Sagartzazu moztu du baloi hori, eta orain López Ugarte. López Ugarte beste galdera, Begiristainek erdiratu, Uralde, Orbegozo, eta gola! Bakeroren gola izuzen ere. Ondo eramandako jokaldia eta Bakerok lortu duen gola. Ia berriz ikusteko aukera daukagu. López Ugartek Begiristaini oso ondo eman dio baloia, honek erdiratu, Uraldek ikutu, gero Orbegozok, eta azkenik buruz Bakerok zareetan. Jokaldi polita, bat eta utz, 16. minutu. Hor dago berriz ikusita jokaldia. Orbegozok ikutu du buruz, eta Bakerok buruz baita ere, zareetara bidali du baloia. Bat eta ut, lehen zatiko 16. minutu. Real zaleak zertan esanik ez dago oso posta. Kantuz eta Doinuz erantzun diote golon. Eta badirudi taldea bere ere bizkortu egin dela. Orbegozo oso ondo jarraitzen du Azpeitiarrak. López Ugarte galdu egin du baloi hori. Córdoba eta Larrañagak moztu du. Reala indartzu eta azkar jokatzen ari da minutu hauetan. Eta joko hobe horren sari bezala gol hau lortu du.
16. minutuan Bakerok sartutako gola hain zuzen. Reala animatzen, hemengo ikusleak. Eta futbol zelaiak itxura oso ono duela esan behar. Ia beteritago, oraindik hainbat eserleku utzik daude, baina hala ere hainbat jente dago. Orbegozo, zelai guztian zehar dabil Azpeitiarra, harineketaldi useak eginez, eta jokaldi politak ere bat. Larrañagak Uralderi eman dio, baina honek ezin izan du baloia gelditu. Eta Argentinarrentzat da orain bentaja guzti. Berta. Vázquez. Córdoba. Mouso. Baloi horrekin, zer egin ezean. Azkenean, Uraldek moztu du zelai erdian. Begiristainentzat, Begiristain eta López Ugarte ere tokiz aldatzen dabiltza behin eta berriro. Bata eskerraldean dagoenean bestea eskubialdean jartzen da eta alderantziz. Boca Juniorsen erasoa, Vázquez. Mendoza dauka beste kaldean, Mendozarentzat baloi hori, baina ez dira ondo konpondu eta batere arriskurik gabe Gajatek moztu. Orbegozo, lehentxoago emetiko aldean ikusi dugu, orain ikusten duzuenez beste kaldean. Zan dugunez Orbegozo lan handia egiten ari da zelai erdian, auspo ona duela erakutziz. Begiristain, zelaieta. Bakero, gola lortu duena. Begiristain berriz, Bakero. Larrañaga beste kaldera, Sagartzazu bakarrik, baina ez du ondo pasatu baloi hori Sagartzazuk, eta orain erasoa Argentinarrena da. Porte. Pasutxi. Erdiratu, erdi utz egin dute hor, bai aurrelarik eta baita atzelariek ere, eta korner. Lehen kornerra Boca Juniors taldearen. Mendozak aterako du, eta baliteke, bai, Kordobarentzat. Kordobak erdiratu, eta Gajatek buruz urrundu. Uralde gatzetik etorri eta ondo moztu du, Bakerorentzat, eta kanpo. Alboko sakea Boca Juniors taldearen. Lehen zatiko 21. minutua betetzen da unen. Hortik eta nahiko indartsua zen, baina desbideratu. Orain artea mentzat Boca Juniors taldeak ez du gauza handirik erakutsi. Esan ezagun, Argentinako futbol txapelketaren barruan, orain arte 10 partidu jokatu direla, orain txapelketa geldi dago, atsedenaldi bat izan du, selekzioa kanpotik dabilelako jokatzen, eta atsedenaldi hori talde desberdinek partidua jokatzeko aprobetxatzen dute. Eta hau da Boca Juniorsen kasu ere. Diogunez, 10 partidu jokatu dira, eta sailkapenean erdi inguruan dabil Boca Juniors talde. Ez dugu orain urte batutako taldea, lehen indartzoa zen, baina hala ere kontutan hartzeko taldea dela esan behar. Orbegozo behin eta berriz erasoan, ondo erdiratu du, Larrañaga, eta Argentinarrek ateratzen dute baloi. Mendoza aurrera drama baloia, falta egin diote baina arbitroa jarraitzeko adierazten du.
Mendoza. Aurrera jarraitzen du. Pase oso ona Porterentzat. Eta aukera ezin hobea galdu du Porte. Azkar ez delako egun. Orduzu, 7 zenbaki duna Porte. Astiro ibili da jokaldi horretan. Eta aukera ona galdu. Orain arte, Boca Juniors taldeak egin duen erasorik arriskutsuen. Sagarzazuk López Uparteri ematen dio baloia. Honek erdiratu egingo du. Horrela da. Eta Bakero buruz kanpo. Lehen zatiko 24. minuturan goaz, bizkanaka, segundu batzu bakarrik falta dira. Bat eta ut Reala irabazten 16. minutu. Buruz Bakerok lortutako gol baten bidez. Mendoza. Trebetasuna handiko jokalari. Orain arte erakutsi duenez behintzat, badu trebetasunik Mendoza jokalari. Larrañaga katzera, Gajaterentzat. Berriz Gajate, Gorriz. Sagarzazu. Reala bere zelai zatian. Larrañaga. Gajate. Kanpora joan daiteke. Ez, libratu egiten du Orbegosok, baina baloia Argentinarrentzata. Albertorentzat aukera ona, Jaurtik eta Arkonadak gelditzen du Gorrizek ikutu ondoren. Orain, bizkanaka Argentinarrak erasoak egiten hasi dira. Lehen minutuetan Reala eraso gogorrean ibili da. Gatiren ate inguruan. Eta orain, bizkanaka Argentinarrak erasotzen ari da. Morena. Baloi horrekin. Porterentzat, baina Gajatek moztu. Jokaldirik gehienak arriskurik gabea dira, Argentinarren aldetik behintzat. Orbegozo, Larrañaga. Baloia bater eragozpenik gabe Gajaterentzat da. Eta hor dago Begiristen. López Ugarte. Sagarzazu. Larrañaga. Begiristain, berriz ere. Larrañaga eta Begiristain. Orain galdu egin du Begiristainek, baina hala ere Gajatek harrapa. Zelaieta. Orbegozo. Oso ondo jarraitzen du Azpeitiarrak, erdiratu eta Mousok urrundu du osta. Vázquez. Córdoba. Vázquez berriz ere. Morena. Eta Mendozak baloia bere zelai atalerantz bidali du berriz ere. Bere asmoa guztiz kontrakoa zen, baina gauzak ezaizkio ondo atera. López Ugarte. Beste kaldera, pase bikaina Begiristainentzat. Begiristain eta López Ugarte orain arte oso ondo konpontzen ari dira. Eta hau arriskutsua izan daiteke Boca Juniors taldearentzat. Gati atezainak atera du. Mousok aurrera.
Berriz ere Mousok moztu du. Oso zail egiten zaigu Argentinarren zenbakiak ikustea, batez ere urrunera. Zenbakiak ez bai dira oso ondo agertzen eta nabaritzen. Eta horregaitik jokalari batzuk ezagutzea zail gertatzen zain. Orain arte markagailuan eta zelaian Reala nagusi, bat eta utz markagailuan eta zelaian jokoa dominantz. Mousok urrundu du baloi hori. Vázquez, beste kaldera. Portek ezin izan du jarraitu. Jaurtik eta oso urrunetik, indarrik gabe eta desbideraturik Argentinako jokalari horrek egin duen. Uste dugu, Estafusa dela jaurtik eta horren egilea, guztiz okerrez dago. Bai, horrela da, Estafusa izan. Gorriz. Gorrizek aurrera jarraitzen du. Orbegozorentzat izango zelakotan geunden, baina ez da horrela izan. López Uparte Bakerori oso polito. Bakero begiriztaini. Honek erdiratu. Uralde ez da ondo heldu, baina bai Orbegozo. Zagartzazu, toki aldatuta, eskubialdean orain. Begiriztain. Zelaieta. Aurrera jarraitzen du Goizuetarrak. Eta falta. Falta Begiriztaini egin dioten. López Upartek aterako du falta hori. Eta zuzenean kanpora joan daiteke, ez. Zagartzazu heldu da baloi horretara eta harrapatu ere bai. Orbegozo, baina jokoa gelditu egin du Urio Velázquez arbitro. Mendoza. Aurrera jarraitzen du Mendozak. Berak bakarrean. Berta. Mouso. Alberto. Mouso berriz ere. Porte. Eta txiki Begiriztainek kendu dio balu. Aurrera jarraitzen du, naiz eta alkondaratik heldu Argentinarrak. Gorriz. Bakerok ez du ondo pasatu. Eta orain moztu duena Zagartzazu. Orbegozorentzat. Orbegozo aurrera doa. López Uparte. López Uparte areara sartu nahirik. Eta azken momentuan Córdoba kapitainak moztu du. Gorrizek inorrez dagoen lekura. Edo beki izan da Gati atezaina dagoen tokira. Berta. Córdoba. Alberto. Eta falta. Zelaietaren falta izan da hain zuzen ere. Zelaietak Porteri egindako falta. Orain, behin eta berriz esaten dugunez, orain Zelaieta eskerraldean dago, eta eskubialdean Zagartzazu jarri da. Gauza berdina egiten dute Begiriztain eta López Upartek ere. Eta bestalde, esan behar da, hegaleko eta eskubialdeko aurrelari moduan jokatzen ari dela kasu askotan Orbegozo.
Lopez Ugarte ezin izan du jarraitu. Ikusleak azarre daude, baina Uribe Velázquezek esan duenez ez da ezertxo ere gertatu. Zelaieta moztu, Gorrizek ikutu, Orbegozo, eta azkenen Argentinarrek galdu egin dute baloia. Lopez Ugarte, Begiristain, Lopez Ugarterentzat pase bikaina, eta Gati atezainak ondo gelditu. Reala animatzen hemengo ikusleak, gaur jaso duten saria ez dela kasualidade hutsa erakutsi nahirik. 34 minutu beteko dira Leicester, segundo batzuk barru. Bat eta utz Reala irabazten, eta orain Porteren aukera, eta Arkonadako ondo gelditu. Orain arte, Boca Juniors taldeak egin duen erasorik arriskutsuen Porteren jaurtiketa hori. Nahiko indartua zen, eta bazterturik zikoan, baina Arkonadak ondo erantzun dio. Kornerra Boca Juniorsek ateratzen du, eta Gorrizek urrundu. Mouso, Berta, Pasucci, Berta berriz ere, aurrela lanetan orain, Pasucci. Erdi dut egin du pasean, dena den Argentinaren hanketan dago oraindik baloia. Berta. Jaurtiketa, eta berriz Arkonadak korneren. Area barrura sartzea zail gertatzen zaiela ikusirik, kanpotik jaurtiketan egiten hasi dira Boca Juniors taldeko. Orain arteko bietan, Arkonada fin ibili da. Corner berri bat Boca Juniorsek ateratzen duena, eta orain Larrañagak urrundu, alboko sake. Cordobak ateratzen du, Vázquezentzat, eta corner berri bat. Azkar atera dute Argentinarrek, eta Arkonadak oso ondo gelditu, eragozpenik gabe. Zelaieta. Larrañaga, Orbegozo orain. Lehenago esan dugunez, eskubialdeko aurrelari lanak egiten ari da Azpeitiar. Larrañagarentzat baloia. Begiristain eta Lopez Ugarte. Uralde, ondo jarraitzen du Uraldek, baina azkenean Bertak moztu du. Lopez Ugarte, Gorriz. Lopez Ugarterentzat baloia. Oso ondo Begiristainek. Faltarik ez dela egon adierazten du Uribe Velázquez arbitroak. Argentinarren eraso azkarra, baina baloia galdu egin du. Larrañaga. Vázquez. Córdoba. Córdoba erdiratu. Gorrizek ezin izan du urrundu. Eta Bakerok beste kaldera. Begiristain dagoen tokira. Begiristain ere lan bikaina egiten ari da. Aurrean, alde bietan, eskubi aldean zein eskerraldean, eta horrez gainera baloien bila atze kaldera ere etortzen. Zelaieta. Sagarzazurentzat baloi hori. Berri Sagarzazu. Ezin du aurrera jarraitu Azkoitiarrak.
Pase ona izan daiteke, baina Gatti atezaina oso zur ibili da. Pasean orazikoan igerri egin du eta baloia harrapatu. 28. minutua, bat eta utz Reala irabazten, 16. minutuan Bakerok lortutako gol batez. Larrañaga eta Gajati. Zagartzazu orain, Larrañaga berriz, eta Arkonadaren. Hasierako minutuetan izan duen askartasuna eta abiedura jokoak orain galdu egin duela esan behar. Bakero. Larrañaga, Gajate eta Gorriz. López Uparte. Uralde, beste kaldera pase ona zen. Pase oso ona zen Orbegozo bentzat, baina jokoz kanpo zegoen Orbegozo. Dena den, atzelari batek baloia moztu egin, pase hori moztu egin. Alberto. Berta. Vázquez. Erdiratuz. Baloia ez du ondo gelditu Morenak. Eta ez du aukerarik izan jokaldi hori jarraitzen. Arkonadaren sake luzea. Uralderentzat. Bikain eramandu baloia Uraldek. Larrañaga galdu egin dezake, horrela da. Baina begiriz daina garrapatu. López Uparte. Eta berriz ere jokoz kanpo. López Uparte jokoz kanpo zegoen. Eta berehala atera dute Boca Juniors taldeko. Pasutxi. Vázquez entzat, baina askoz askarrago Orbegozo ebilea. Toki guztietatik mugitzen ari da Orbegozo Azpeitiar. Gajatek moztu du eta falta. Izan ere sarrera gogorra izan da Gajaterena, baina baloia ikutu du. Hori kontutan hartu behar da. Horregaitik ikusleen txistu. Baloia zuzenean kanpora joan daiteke, bai, horrela da. Zagarzazuk ateratzen du, Bakerorentzat, Zelaietarentzat, hobeki izan da, eta falta egin diote Zelaietari. Hain zuzen ere, bi zenbakia daraman Alberto egin dio falta. Gajate. Pase luzea, luzeegia, eta azkenean baloia Argentinarren. Berta. Mousok Cordobari, Vázquez, Córdoba, eta Córdobak atezaina. 42. minutua, bat eta utz, Reala irabazten. Bakerok lortutako gol baten ondorenez. Zelaietak beste kaldera, baina López Uparte baino azkarrago heldu da Argentinako jokalaria. Dena den, galdu egin du baloia Pasutxik eta ordoa López Uparte erasoa. Uralderentzat, Uralderen pasea, baina ez. Ez da heldu López Uparte, bultza ere egin dio atzelariari, baina ez du esertxo ere lortu.
Tafusa. Kordobak Morenari. Eta Orbegosoren zapaloia. Larrañaga. Txiki Begiristain. López Ugarte. Bakero. Eskubi aldetik. Berari dagokion tokitik. Kordobak Vázquezi eta Argentinarrek baloia arriskua dagoen toki hortatik atera egiten dut. Mendoza. Jokalari trebea. Naiz eta gero jokaldiak amaitzen jakinez aretan. Orain arte behintzat hori erakutsi du. Berta. Mouso. Mousok erdiratu egiten du. Vázquezek baloia galdu. Eta Gorrizek moztu. Bakerorentzat, Larrañaga. Eta Txiki Begiristain. Erasoa antolatuz. Txiki Begiristainek aurrera jarraitzen du. Baina azkenean kendu egiten diote baloia. Vázquez. Pasutxik osta jarraitzen du. Aukera ona benetan. Badirudi arbitroak zerbait adierazi duela, baina ezela gertatzen ikusirik jokaldia jarraitzen utzi. Orduzue jokaldi hori egin duena, Porte hain zuzen. Lehen ere beste aukera bat izan du, baina ez da azkar ebili Boca Juniors taldeko aurrelari. Uralde. Larrañaga. Txiki Begiristainentzat. Uraldek baloia galdu egin du. Baloi oso erreza. Morena. Vázquez. Morenarentzat izan daiteke baloia. Eta Gorrizek muztu. Begiristain. 45 minutu haune honetan bete da. Eta Urio Velázquezek hone bestez eman dio amaiera lehen zation. 45 minutu betetzen ziren une berean. Eman du amaitutzat partidu honen lehen zatia Urio Velázquez arbitro. Esan dezagun, lehen zati honetan Realak eraso gehiago egin duela eta aukera hobeak izan dituela. 3 aukera bai behintzat. Bat eta irabazten orain arte txuri-urdinak, gola 16. minutuan Bakerok lortu du, jokaldi polit baten ondorenez. Jokaldia López Ugartek hasi du, Begiristaini eman dio baloia, honek erdiratu, Uraldek buruz ikutu, berriz buruz Orbegosok, eta azkenean sareetara Bakerok bidali du baloia. Jende asko eta giro ona Atotxako zelaian, eta jokorik onena lehen zati honetan Realak egin duela esan behar. Batez ere Begiristain eta López Ugarte asko gustatu zaizkigu, eta horrez gainera lan bikaina egiten ari da Orbegoso ere, zelai guztian zehar. Baloiak harrapatuz eta baloiak aurrerantz eta atearen ingururantz eramanez. Jendeak atsedenaldia hartzen du, jokalariak ere bai, eta gauk ere gauza berdina egin behar dugu. Minutu batzuetako atsedenaldia eta bigarren zatia hasi bezain laster zuekin izango gara. Gero arte beraz, aurrera estudioa.
Ikusentzuleok irudietan dituzue lehen zati honetako momenturik interesgarrienak. Partidu hasieran, sari bikaina eskaini zaio Jose Muruari. Kontxe Kaballerok eskaintzen duen saria hain zuzen ere, publiko honenari eskainitakoa duguna. Erreala eraso bizian irten da, eta lehenengo minututan aukera onak izan ditu gola lortzeko. Hala ere, ezin izan ditu lehenengo aukera burutu, eta ordura ordena pasa da horrelaxe. Orduzu, Orbegozo erazoan eta bere jaurtiketa ondo gelditu du Gati atezain. López Uparte zelai erdia. Baloia ezkerraldera, Begiristain ikutu eta hor gola etorriko da. Orduzu, Bakerok horrelaxe lortu du lehenengo gola 16. minutuen. Jokaldi luzea eta polit jokalari asko aritu dira, eta azken batean Bakerok zareetara irai du. Orduzu, Uralde ikutzen du, Orbegozo erdikaldera, eta atzelarien eta atezainaren alegina gaindituz, Bakero goizuetarrak zareetara bidali du baloia. Oso handia guztientzat eta batipat Bakerorentzat. Orain arte lesionaturik egon baita, eta hau du bere lehenengo partidu. Argentinarrak eraso. Jokaldi polita, Mendozak porterentzat, baina azken batean Gurrizek baloia urrun zen. López Uparte bere aldetik, Bakero buruz jotzen du, baina baloia erabat desbideratu. Argentinarrak eraso, eta esan behar jaurtik eta onak egin dituzten. Portek jaurti du, eta Arkonadak oso ondo gelditu, eta berriz ere Argentinarak erasoan, bestak jaurti, eta berriz ere Arkonada oso ondo. Orduzu, Luis Arkonada atezaina oso ondo ibili dena lehenengo minutu hauek. Eta beste aldaketari gabe, amaitu da lehenengo zati. Beraz, bat eta utz, Erreala aurretik, Bakerok lortutako gol baten bidez. Joko polita ez dugu ikusi partidu osoan zehar, baina momentu interesgarriak egon dira. Bestalde, esan behar dizuegu, Atletikak Kadiza kanporatu duela Karrantzatelako saria. Penalti jaurtiketak egin dira eta azkenean Atletikak kanporaketa hori gainditzea lortu. Horrenbestez, amaitzen dugu lehenengo laburpena. Partiduaren amaieran berriro zuekin izango gaituzu. Gabon berriz ere ikusentzule guztioi, Atotxa futbol zelaitik. Atsedenaldi amaitu ondoren, jokalariak bigarren zatiare jokatzeko prestatzen ari dira, eta ikusleak ere pizkanaka atsedenaldi pizkat hartu ondoren, badatoz bigarren zati honetan zer gertatzen den ikusteko asmoz, eta guk bien bitartean elkarrizketa bat egiteko aukera izango dugu. Gure ondoan dago Ramon Labayen, Donostiako alkatea, eta bere iritziak eta bere hitzak jaso ahal izango ditugu. Lehenengo eta behin, Ramon Labayen nik uste denok zoriontzeko gauza dela talde batek, eta hain zuzen ere Realak 75 urte betetzea, ezta? Ez una, alaxe da, zoriontzua eta ona denen zadenia.
Askok eta askok galdetzen dute Realaren zelai berria noizko, behar bada alkatea baino inor hoberik ez horri erantzuteko. Bueno, bakizu, asmoak zer dirala, hemendikan urte amaiara proiektu bat egin, baloratu, eta, bueno, finantzaketak lortzen badira, eta nik espero lortuko dirala, datorren urtean anoetako obrakin hasi, nola bait. Hori izake proiektua bintzat. Bueno, mila esker Ramon Labaien jauna, partidua astera datoa, eta zuk ere ikusteko asmoa eta gogoa izango duzu. Bigarren zati honetan aldaketak izango dira. Argentinaren aldetik behintzat 15 zenbakiduna hor ikusten dugu, zelairatu dela. Eta bigarren zati hau hasiko denezkero, utzean jarriko dugu gure erlojua. Momentu bakoitzean zenbat minutu daramatzaten jakiteko. Hasiera eman zaio bigarren zati honi, bat eta utz Reala irabazten orain arte. Eta argentinarrek behintzat guk ikusten dugunez aldaketa bat egin dute. Mataboz 15. zenbakiduna zelairatu da, eta ez dakigu noren ordez, baina gerotxoago behar bada zenbakiak ikusti ala konturatuko da. Lehen erasoa Boca Juniorsen aldetik, eta baloia zuzenean kanpora joan. Arkonadak atera du, Zelaietarentzat. Zelaieta berriz ere, baina baloia galdu egin du. Eta Gajatek oso ondo moztu. Bigarren zati honetan badirudi indartzu eta gogotzu atera direla Boca Juniors taldekoak. Pase bikaina benetan Begiristaini eman diotena, aurrera jarraitzen du Begiristaini, baina oztopo handiz. Eta Larrañaga berriz Begiristain. Erdiratu eta Kati Atezainak oso ondo gelditu. Kati Atezainak ateratzen du. Eta Larrañagarentzat da baloi hori azken momentu. Gajate. Zelaieta. Larrañaga berriz ere. Azpeitiarra baloiaren jabe, Zelaietarentzat. Orbegozo, orain ere eskubialdetik erasoan, López Uparte, eta ez dira ondo konpondu Orbegozo eta López Uparte. Intentzioa ona zen, baina horixe besterik ez da izan, intentzioa. Mouso. Orain Mataboz, bigarren zati honetan zelaiatu den jokalaria. Begiristainek jarraitzen du, baina Matabozek moztu du, Berta. Porte, Gorrizek urrundu, Berta berriz ere. Bakerok ondo harrapatu baloi hori, Zelaietarentzat, Larrañaga. Eta eskuz ikutu duena, bigarren zati honetan zelere duteko beste jokalari bat izan da, Sotelo hain zuzen ere. 16 zenbaki duen Sotelo. López Uparte. Orbegozo, indartzu, baina baloi azkenean kendu egin die. Porte ezin izan da heldu baloi horretara. Bai, Zagartzazu, eta azkenean Gajatek Arkonada. Honek azkar atera du, txiki Begiristain nintzen.
Gorriz eta Sotelo hartu du baloia, orain Morena, gaurkoan gauza handirik ez du egin orain arte behintzat, Uruguaiko jokalari famatu honek. Larrañaga. Jokoa aldatuz, Orbegozoren. Pase luzea eta ondo neurtua. Orbegozo aurrera jarraitzen du. Bakeroren jaurtiketa eta Gati atezainak geldi. Pasutxi beste galdera. Kordobarentzat. Kordoba kapitaina, baloiaren jabe. Mouso. Pase txarra, López Ugarte garrapatzen du. Aukera ona Realekoentzat, López Ugarte bakarrik jarraitzen du. Berarentzat berriz baloia. Eta orain Orbegoz. Zelaieta. Ez da pase ona izan, Zelaietarena. Eta Kordobak bertak. Falta. Urio Velázquez arbitroak falta adirazi du eta Boca Juniors taldeak aterako. Bigarren zatiko 6. minutuan aurkitzen gara, bat eta utz oraindik Reala irabazten. Buruz baloi hori ikutu duena hain zuzen ere Alberto izan da, baina ikusi duzuenez kanpora eta arrisku gehiegiria. Arkonadak aterako du. Luze beti bezala eta gehienetan Uralderentzat izaten da baloi hori. Oraingoan kendu egin diote. Hor dago Porte, Berta. Beste galdera pase ona Matabozentzat. Morena. Ez dira ondo konpondu Morena eta Pasutxi eta txuri urdinen hanketan baloi. Uralde. Bertak moztu du Bakeroren pasea. Eta bigarren zatian orain artean behintzat ez dugu joko gehiegirik eta jokaldi arriskutsurik ikusi. Mouso. Pase oso txarra egin du eta López Ugartek lortu du baloi hori. Orain Bakero, Uraldek ikutu ondoren. Zagartzazu, aurrelari lanetan, atzeratuz Larrañagarentzat. Honek beste galdera oso ondo aldatu du jokoa. López Ugarte aurrera jarraitzen du, Mataboz atzean utzirik, erdiratu eta Gati gelditu. Gati atezaina oso seguru ari da gaurko. 40 urte izan arren, sasoi honean dago. Porte eta Orbegozo borrukan. Eta azkenean alboko sakea Boca Juniors taldearen. Gajatek ezin izan du gelditu, aukera ona, baina Arkonada azkarrago ibili da. Utz egin dute Realeko atzelari jokaldi horretan, baina zorionez ez da ezer gertatu. Eta azkenean Arkonadaren eskuetara joan da baloi. Larrañaga. Pase luzea eta ez da heltzen Orbegozo. Hobeki izan da
Zelaieta alegin guztiak egin dituena. Berta luzeegi Matabosentzat. Lehen zatia baino joko txarragoa ikusten ari gara bigarren honetan. Argentinarrak bazirudien gogo gehiagoz atera direla atsedenaldiaren ondoren, baina orain arte behintzat ezer aipagarririk ez dute. Vázquez eta Sotelo gerdiratu eta Sagartzazuk oso ondo moztu. Arkonadari baloia, problema guztiak alde batean utziz. Arkonadak luze atera. Uraldek oraingoan ere ez du ikutu. Txiki Begiristain. Porte. Morena. Matabos. Egaletik bakarrik. Erdiratu. Sagartzazuk moztu du. Ez behar bada berak nahi bezala, baina gauzak ondo joan zaizkio. Eta txuri-urdinen hanketan dago balo. Begiristain, Larrañaga. Zelaieta. Orbegozo, oso ondo Orbegozo eta Bakero. Berriz Goizuetarra. Zelaieta orain. Bakero eta Orbegozo. Larrañagak beste galdera aldatzen du jokoa. Larrañaga berriz ere. Txiki Begiristainek ezin du harrapatu, baina orain bai. Atzelariak utz egin du eta Txiki Begiristainek harrapatu. Sagartzazu. López Ugarte. Larrañaga eta Gorriz. Reala erasoan, baina arriskurik sortu bada. Bakero. Gorriz. Zerregin ezean, Larrañagari azkenean. López Ugarte. López Ugarte, seguru asko bera jarraituko du, horrela da. Eta falta. Falta adirazi. Arbitroak. Area azten den tokian bertan izan da. Area bereizten duen marran bertan. López Ugarteri egin dioten falta hori hain zuzen. Batzuek protestatu egiten dute area barruan zelakotan, baina gure ustez kanpoan izan da eta Urio Velázquez jauna ondo ibili da jokaldi honetan. Aukera ona izan dezakete txuri-urdinek falta honen jaurtiketa. Behar bada baztertu egia da, baina hala ere Gorriz, Uralde edo beste norbaiten burura baloia jaurtitzeko egokia izan daiteke. Arbitroa metroak neurtzen eta esia atzeratu beharra izango da. Hiru gizonez osatuta dago esia eta zak falta hori ateratzeko prest. Zelaieta eta Txiki Begiristain. Behar bada Zelaietak egingo du jaurtiketa. Horrela da. Baina Argentinako jokalari baten gorputzean jodu, Pasutxiren gorputzean hain zuzen. Eta baloia Boca Juniorsek aterako.
Txiki Begiristainek ondo moztu du baloi hori. Alberto eta Txiki Begiristain. Txiki Begiristainek aurrera jarraitzen du eta Alberto falta egin du. Alberto falta argi eta garbi egin dio. Bien bitartean Realeko bi jokalari beroketak egiten ari dira. Bata uste du Diego dela. Eta Orbegozoren ordez zelairatuko da. Falta hau aurki baino lehen egin zuzen. Horrela da. Orbegozo erretiratu da eta zelairatu dena uste dugu Diego dela. Ez Diego zenbakia oso ondo ikusten, falta atera dute eta Boca Juniorsek urruntzen du baloi. Bai, horrela da. Diego Orbegozoren ordez. Oraindik beste jokalari bat beroketak egiten dabil. Txandala darama, beraz ez diegu zenbakirik ikusten eta ez da bateria erreza gu gauden toki hontatik zein den ezagutzen. Begiristain. 3 jokalarien tartetik aurrera jarraitzen du jokalari honek. López Ugarte eta Begiristain jarraitzeko adierazten du eta ikusi duzuenez zutabean jodu baloi. Zutoinean jodu baloiak ikusi ahal izan duzu. Boca Juniors taldeko jokalariak jokoz kanpo zegoela adierazi dute, eskua jasoz. Arbitroak ez du horrela ikusi eta jokaldi benetan arriskutsua izan da. Azkenean López Ugartek baloia Zutoinera bidali. Bigarren gola lortzeko aukera bikaina beraz. Baina orain arte markagailuan bat eta utz Bakerok lortutako gol bat. 17. minutua betetzeko segundu bakar bat falta dira. López Ugarte. Beste kaldera. Diego heldu da, baina kanpora joan zaio bala. Bazirudien helduko zela, baina baloia berak harrapatu duenerako kanpoan zela. Badirudi Gati atezainan Azarre Samar dagoela eta Urio Velázquez arbitroarekin elkarrizketatxo bat izan du. Ez dakigu zeri buruz. Porte. Jaurtik eta urrunetik behar bada Arkona da ustekabean harrapatu nahirik, baina gauzak ezaizkio bat ere ondo atera. Jaurtik eta indarri gabea zen eta gainera desbideratu. Gajate. López Ugarte zelai erdi inguru. Zelaietaren. Zelaieta bera jarraitzen du baloi horrekin. Gorrizen pasea ez da bat ere hona izan, baina jate heldu egin da alai. López Ugarte eta Larrañaga. Larrañaga beste kaldera, baina hor Kordobak moztu du. Vázquezi falta egin dio orain Larrañagak eta horixe adierazi du arbitro. Kordoba eta Berta. Azkenean baloi hori harrapatzen duena López Ugarte da. Itxoin egiten du bere taldekideak hurbildu arte. Diego. López Ugarte. Eta moztu duena Kordoba izan da. Gajateren. Larrañaga.
Sagarzazuk Larrañagari, eta honek Gajate. Joko lasailegia egiten ari da Reala. Orain Argentinarrek moztu dute, porterentzat aukera ona izan daiteke, bakarrik, area barruan sartuko da, porteren jaurtiketa eta kanpora. Kanpora, aukera benetan bikaina, portek izan duena, baloia hankaz aldatu du, eta eskerrez egin du jaurtiketa atearen gainekaldet. Orain arte behar bada, Boca Juniorsek izan duen aukerarik aproposen gola lortzeko. Diegorentzat baloi hori, baina ez da heltzen. Alboko sakea, azkar ateratzen du, Bakero. Aurrera jarraitzen du Bakerok. Faltarik ez dagoela adierazten du arbitroak, eta orain bai, baloia eskuz ikutu duela. Alberto, Pasucci, beste kaldera, Sagarzazuk ez du ondo moztu, baina azkenean falta egin dio Argentinako jokalari. Bigarren zatiko 21. minutua, 1-0 Reala irabazten. Eta ikusleak oiuz Reala animatu. Jokoa bera ere pizka bat animatu nahi du. Azken minutu hauetan jokoak asko galdu du. Ez da hasierakoa bezalakoa, ez antzik ere. Eta jokaldi arriskutsuak ikustea oso zain bihurtu zaigu azken minutu hauetan. Larrañaga. Base bikaina benetan Begiristainentzat, Begiristain area barruan sartzen da. Aurrera jarraitzen du Begiristainek, eta bere pasea aprobetxatzeko inortxo ere zegoen atzen. Tamalgarria benetan hain jokaldi polita egin ondo. Txiki Begiristainek danak atzean utzi ditu, eta gero pasea atzerantz jaurti duenean Realeko jokalari bat bera ere ez zegoen han errematatzeko. Hala ere, txaloak Txiki Begiristain. Gajatek moztu du baloia urrunduz. Mataboz. Mousa. Bigarren aldaketa ere egin du Realak. Iturrino Bakeroren ordez zelariatuz. Iturrino beraz Bakeroren ordez zelariatu da. Bigarren aldaketa Realean. Lehenago Orbegozoren ordez Diego zelariatu baita. Mataboz. Morena. Eta Arkonadarentzat izango da baloi. Hor dago Iturrino. Sanse taldetik aurten pasatutako mutila. Eta Diego kateako du alboko sake. Iturrinorentzat. Galdu egin du. Córdoba. Morena. Pasucci. Alberto. Pasucci. Berta.
Beste galdera. Sotelo dagoen tokira. Sotelo gerdiratu. Eta kanpora zuzenean. Baloi arriskutsua zen alare. Baina Arkonadak ikutu beharrik ez du izan. Eta aldaketa berri bat. Oraingoan Boca Juniors taldeak egiten duena. Morenaren ordez zelairatzen dena, ez diegu zenbakirik ikusten, badirudi 14 zenbakia dela, bai, horrela da. Abdenebe beraz, Morenaren ordez. Egia esan, Morenak gaurko honetan ez du bere fama hori erakutsi. Eta horregaitik behar bada, entrenatzaileak kentzea erabaki. Berta. Sotelo. Berta berriz ere. Vázquez. Eta oraintxe ikutu du lehenengoz baloia Abdenebe. Berta. Mouso. Beste atzelari guztiak aurreratzen direnean atzekaldean gelditzen den jokalari. Abdenebe. Pase ona Pasutxi dentzat, baina alboko sakea. Berta. Vázquezen jaurtiketa, kanpora. Ezen jaurtiketa indartua, baina bai ondo kolokatua. Gutxigaitik kanpora joan den jaurtiketa hori. 27 minutu bete dira honezkero bigarren zatian, eta Realak aurretik jarraitzen du gol batez. Uraldek egin duen falta. Mousori egin dion falta ez zen. Alberto baloiarekin. Eta Portek oso atra eta gaizki bidari du baloi. Txiki Begiristain, moztu duena Mataboz izan da. Mouso. Pasutxi. Berta. Sotelo, bigarren zatian zelairatu den jokalaria, hau ere. Gajate moztu du pase hori. Eta López Ugarteri kanpora joan zaio baloi. Alboko zaki. Zelai erdi inguruan jokatzen ari dira bi taldeak, eta orain arte behintzat, bigarren zati honetako minuturik gehienetan, lan gehiegirik ez dute izan bi atizen, Arkonadak eta Gat. Baloi batzuk harrapatu behar izan dituzte, baina arrisku gehiegirik gabe. Bakarrik, aipagarria behar bada, López Ugartek egin duen jokaldi bat, zutoinera baloia jaurtiz, eta bestalde, Txiki Begiristainek egindako beste jokaldi benetan bikain. Azkenean, berak jaurtitako pasea ez du inor harrapatu. Alboko sake hori atera ondoren. Orain korner.
azkar ateratzen dute. Aldenebe eta Mataboz. Eta zenean Realekoen kontraerazo. Iturrino, bere ondoan Lopez Ufarte, aurrera jarraitzen du Iturrino. Beste kaldera, jaurtik eta egiten du, baina hala ere ondo ateratzen zaio pase hori Gajaterentzat. Iturrino, eta kanpora joango da zuzenean baloi hori. Ez, azkenean Argentinako jokalari batek harrapatu du. Pasutxi atzera, Kordobari. Aukera ona Iturrino entzat. Eta gola! Gol benetan polita. Gol benetan bikaina Iturrinok lortu duen. Berriz ikusteko aukera izango dugulakotan gaude. Baloia oso ondo aurki du Gati Atezainaren gainetik. Bazirudien ez zela sartuko horregaitik jendea momentu batez isildu eginda, baina azkenean zaleetan. Hor dago Iturrino gaztea eta gola izugarri polita. Hor dago berriz ikusita jokaldia, bakar-bakarrik, eta Atezainaren gainetik baloia zuzenean zareetan. Hor dago. Gol dotorea. Eta Reala badirudi bizkat animatu egin dela gol honen ondoren. Hor dago berriz ere Reala erasoan. Diego eta falta egin diot. Lopez Ufartek jaurtiko du dirudienez falta hori. Ezia kolokatzen ari da Urio Velázquez arbitroa. Eta hor dago Irundarra jaurtitzeko prest. Eta hemengo ikusleak beste bat eskatzen. Diego zelaietari ez dira ondo konpondu. Eta azkenean Sotelorentzat baloi. Abdenebe eta Vázquez. Bi eta utz. Reala irabazten, 31. minutuan Iturrinok lortutako bigarren golaren ondoren. Beraz, lehen zatian 16. minutuan Bakerok lortu du, bat eta utz. Eta bigarren zatian 31. minutuan gutxi gora bera Iturrinoren gola. 31. minutuan. Gol benetan polita. Boca Juniors taldea erasoan eta bien bitartean Real zaleak beraien taldea anima. Larrañaga. Lopez Ufarterentzat pase ona. Txiki Beristain eta Lopez Ufarte. Irundarra heldu egiten da. Aurrera jarraitzen du, area barruan, eta Gati Atezaina gelditu. Jokaldi txalogarria. Vázquez. Iturrino. Aurrera jarraitzen du Iturrinok. Eta Uralderi pasatzeko asmoa zuen, baina ez zaio ondo atera aurtik eta hori. Orduzu, Iturrino. Bakeroren ordez, bigarren zati honetan zelairatu den mutila, eta zelairatuta handik minutu gutxitara gola lortu duen.
35. minutua une honetan betetzen. Beraz, 10 minutu gelditzen dira, partidu hau amaitzen. Txiki Begiristain. Aurrera jarraitzen du. López Uparterentzat. Gaurkoan biak oso ondo konpontzen ari dira. Berta baloi horrekin. Abdenerentzat. Berta berriz ere. Vázquez. Córdoba, Vázquez. Galdu egiten du, Iturriño garrapatu. Txiki Begiristain, López Uparteri emango dio, horrela da. López Upartek aurrera jarraitzen du. Iturriño, hobeki izan da Diego Begiristaini, Diego berriz. Erdiratu egiten du. Eta oso gutxi gaitik Udalde ez da heldu. Zentimetro gutxi gaitik ez da heldu baloi horretara Udalde. Berriz Reala erasoan. Azken minutu hauetan gogor ari dira erasoan txuri-urdinak. Vázquez. Sotelo eta falta egin diote. Falta egin diote Sotelori. Bigarren zati honetan Mendozaren ordez zelairatu den jokalari horri. Eta falta arriskutsua izan daiteke. Aurtitzeko toki egokia, itxura baten behintzat. Eta ikusleek protestatu egiten duten arren, gure ustez Urio Velázquez arbitroa ondo ibili da jokaldi hor. Falta izan da, argi eta garbi. Hor daude zenbait jokalari baloiaren inguruan eta Reala bere esia prestatu. Azkenean, Cordobaren jaurtiketa indarrik gabe. Ez dute ondo jaurti ez. Falta hori. Boca Juniors taldeko jokalari. Larrañaga. Aurrera jarraitzen du, baina luze egin eta kendu egin diote bali. Sotelo. Aurrera jarraitzen du Sotelok, jokaldi polita eginez. Erdiratu eta Gorrizek moztu du buru. Kornerra. Hor dago Sotelo. Buruz ikutu duena Pasutxi izan da. Indarri gabe zikoan baloi hori. Eta Arkonadak ondo kolokatzeko hastia izan. Dena den, baloia zuzenean kanpora joan da eta ez du atezainak ikutu beharrik izan. Baloia azkenean ia inortxok ikutu gabe, Gatti atezinaren eskuetara joan da, ikusi ahal izan duzu. Iturrino. Diego bere eskubialdean, dena den beste kaldera aurkitzen du, eta jokoz kanpo zegoen Udalde. Jokoz kanpo zegoen Udalde, berehala atera dute argentinarrek. Pasutxi. Berta. Vázquez. Córdoba. Córdoba ondo aldatzen du jokoa, Matabozentzat. Mataboz eta López Ugarte.
parte nagusitzen da. López Ugarte. Uralde. Bi atzelaren artean baloia kendu egiten diote. Azutzi orain. Vázquez. Abdenebe. Eta Mataboz. Bakarrik eskubialde. Orain Txiki Begiristain bere aurrean. Pase ona Matabozentzat. Eta alboko zakea izango. Abdenebe. Eta Txiki Begiristainek atzetik etorrita oso ondo kendu dio baloi. López Ugarte. Zelaietarrentzat. Atzelariak utzi egin du eta Zelaietak eraman baloia. Eta korner. Ez dabiltza ondo Boca Juniors taldeko atzelariak. Hori kasu batzuetan eta beste batzuetan Realeko aurrelariak. Batez ere Begiristain eta López Ugarte oso azkar eta ondo dabil. Gati atezainak eragozpenik gabe gelditu du korner horren jaurtiketa. 52. minuturan goaz, segundu bakar batzuk falta dira minutu hori bete dedin. Azutzi, Sotelo. Eta alboko sakea Boca Juniorsek ateratzen. Berta. Abdenebe. Eta kanpora joan zaie. Arrago Zagartzazu. Reala orain jokoa lasaituz, partidua irabazita dute txuri-urdinek. Ez dago esertarako astirik. Pareba minutu bakarrik gelditzen dira, 45 bete ditezen, bigarren zatiko 45 nahi dugu. Eta orain nolabait esateko denbora galtzen eta jokoa lasaitzen ari dira Realeko jokalari. Zelai eta baloi hori galdu egin du. Eta erasoa Boca Juniorsekoena da, baina ez dabiltza bat ere zuzen paseak jaurtitzerako. Mousok moztu du. Abdenebe. Porterentzat zen baloi hori, baina ez da heldu Porter, luze egin zikoan eta kanpora joan da zuzen. Minutu bakar bat gelditzen da partidua amaitzeko, Reala 2-0 irabazten. Beraz, 75. urteurreneko saria txuri-urdinek beraiek jasoko dute. Berta baloi horrekin Zagartzazu moztu du. Hala ere Pasutxik harrapatzen du baloia. Bere atzetik Diego, Vázquez, Berta, Córdoba, Pasutxi berriz. Pasea ona zen, Vázquezen jaurtitako pase hori, baina luzeegi. Txiki Begiristaini ikusi ahal izan duzuenez. Alberto heldu egin dio Alkondaratik. Eta gure erlojutik segundu batzuk barru
partidua amaiturik egongo. Zaki Guri Velazquezek gauza berdina adieraziko duen, bai, horrela da. 45. minutua bete da, eta partiduari amaiera eman zaio. 2-0, beraz, elkarri alkondarak eman, bi taldetako jokalariek, eta horren bestez gogoratu